izar lapurrea. Espero dut zure gustokoa izatea. Nik Brian naiz eta aurkezlearen papera egingo dut. Nik Koral naiz eta Luciaren papera egingo dut. Ni Naima naiz eta Ilargiaren papera egingo dut. Ni Pablo naiz eta Zar Santzailearen papera egingo dut. Ni Ekaitz naiz eta Enekoren papera egingo dut. Asko maite zaitut. Handia garenean, zer pentsatzen duzu? Asko maite zaitut. Handia garenean, eskortuko gara. Zer pentsatzen duzu? Ondo, baina asko maiten baduzu, zer egingo zenuke nigatik? Ideia badauka. Zer ideia? Joango gara, opaituko dizut, ilargia bat, zer pentsatzen duzu? Ondo, baina ilargia rapatzea oso zaila da. Ikusiko dugu. Gau hartan, Eneko joan zeruraino ilargi bat ailapatzera, baina ikusiko duzu zer gertatuko den. Zu izango zara opari bat luzarentzat, zer pentsatzen duzu? Zuk ez zaude beti izan, eguzkia asko maitena, eta ni aldiz eginez gero, gaua igun geratuko da. Eta izarrak bakarrik sentituko direla. Bai, arrazoia duzu. Eneko ez zekien zer egin. Hitza eman zion, baina ez zuen bete. Zer pentsatuko du Lucia? Lucia, ezin dizut ilargia paretzen. Zergatik? Gaua inon giratuko da, eta izar bakarrik sentituko direla. Bai, arrazoia duzu. Ez izan nahi triste. Zergatik? Ilargia bat da, eta izarra asko dira. Opaituko dizut izar bat astero. Zer pentsatzen duzu? Primera! Zenbat maite nagoen Eneko! Eneko joan zeruraino izar bat lapurtzera, baina ez zekien izar zaintzailea zegoela begiratzen. Zuzara izar lapurra? Ez, opari bat Luciarentzat. Ez dakizu izarrek jamiera daukatela? Ez. Zaren negarrez daudela? Ez. Zuk izar asko dauzkazu zure bihotzean, baina txikiak edatzuagoak. Zuk pertsonagatik musu bat ematen diozunean, izar bat oparitzen diozu, eta zuk egiten diozunean beste izar bat oparitzen diozu. Ez da beharrezkoa izarrek lapurtzea. Arrazoia duzu. Eneko pentsakor eta kezkatuta zegoen. Zer esango dio Luciari? Lucia, ezin dizut izarra oparitzen. Zergatik? Gaua familia daukatela eta negarrez daudela. Arrazoia duzu. Musu hau da izar bat da zuretzat. Musu hau ez izar da zuretzat. Zer egin dezakegu? Beste ideia badauka. Jaungo gara guztio izarra itxutzea. Zer pentsatzen duzu? Primera, guazen. Zero. Gau hartan, Eneko eta Lucia joan
begira. Gaitasuna sentimendu bat da, pertsonentzat, gizartearentzat, eta lagunentzat. Maitasuna sentitzen gara, jendeak zuri entzuten dizuenean, eta maitatzen zaituenean. Por causa de una buena acción, que hoy nadie lo repudia. Aleluya. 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 Un ateo que consiguió creer